Hasi berri den Danbaka musika lehiaketaren 6. edizioko lehen kontzertuak emandakoa errepasatuko dugu aste honetako Danbakast saioan. Kordarrota, Katarsia, Sotoalde eta Malko ikustera, zale asko hurbildu zen seminarixo aretora eta askotariko proposamenekin gozatzeko aukera izan zuten. Aitziber Aranburuzabalak jaso ditu gau eder hartako irudi eta ahots esanguratsuak eta Danbakasten partekatuko ditugu. Horretaz gain, Jokin Vitoria musikari arrasatearra, besteak beste The Five Twisters eta Erromintxelak taldeekin Danbakako partaide izandakoa gonbidatu dugu. Gaur egun perkusio irakaslea da Donostiako Udal Musika Eskolan. Atzera begira jarri eta 2008ko The Five Twisters gogoratuko dugu Jokin Vitoriarekin. Arekin batera, Kristina Markina 2022ko Danbakan epaimaikide izandakoa ere izango da gurekin solasean. Kaixo musikazale, Danbaka martxan da, lehen gau eder bat bizi izan ginen. Ez da, Kristina, zeleko gaua izan zen, lehenko gaua, Politxa, disfrutatzeko modukoa, bai. Zu 2022ko epaimaikide izan zinen, beste modu batera etorri zinen, baina, bueno, bizi zen zinen eta politxa, ez da? Bai, oso politxa, asko disfruta honean, bai. Beste modu batian, dinozun moduan, ja beti... Ardura puntu barik, eta, bai, oso gustora, oso sensazio ona, bai. Jokin Vitoria, zubertan ezinen egon, baina badaki jakin ikusi dituzula bideo batzuk, ez dakit zer komentoko zinun, zer nabarmentuko zinun ikusi dozun horretatik. Aixe esan, ez dut asko ikusi, kordarrotan irudi batzuk, ez? Baina, bueno, kuskusiatuko tortik. Ederto, zu 2022an, Erromintxelakekin, bateria jole moduan ibili zinen, baina badauko bai, ez da, esperientzia bat aurretik ibili zinen Five Twistersekin eta abeslari moduen, Danbaka badakitu zerran, ederra ekimena, ala? Ederra, bai. Gainera, geroz eta landu hau da hau eta oso guai. Oso. Bueno, leheneko gauak emun zauena, ez da? Urriak 25 ja abiatu da, Danbakak badauko ja, bueno, esango nuke ja kopuruak, jende musikazale kopurua ikusitza, bai, 310 bat sarrera saldu ziren, bada kopuru politxa, normal nolakoa gainera ekimenak, ez da, bi urte izan, lehenengo gaua zan, eta ondion egual jendia entera ubarik edo, baina, bueno, esango ginuke, kuantitatiboak izta, Kris, askizia oso politxa. Bai, oso politxa. Bai, hola, momentu batean, estrenatoketxik behiradiak kendu eta ingurura behiratu nebanien, son, ostras, bai, ikustezan beteta, zaban topera, baina beteta, eta zuk dinozuna, lehenengo gaua izateko eta sorpresa, bai. Gainera oso giro politxa. Ikustezan jendea ondo pasatzen, bai, oso giro politxa. Ederto. Bertaratu ez die musikazalie, jakin biherko leuki, ez badak isieia honezkero, Danbakak seminarixoa daukola epizentro, eta seminarixoko holtzan pasatzen den hori dala importantiena, baina badauko bai txilautgune bat, badauko bai sanprubusa, goguen dauketor, soinu probak eta itxain abitzera musikataldiekin eta, zelan sanprubusa sartzen den San Martin plazan, irudi ederra da, eta zu bertan ez da Kris egon zinen, astetik bai, giro politxa sortzen dela, batek bez badauko asmori seminarixora fatu. Aukere dauko lastaretaz. Bai, hori da izan bet tokau jaten, aurrean tokau jaten, justo ezagun batekin topoin eban, eta ez aukan, Danbakan berri, beti dago, baten bat. Estan enteratzen. Eta musikiak erakarri zeban, Txilauteko musikiak erakarri zeban, eta gero autobusa, plaza erdizan, autobusa handi hori ikustiak sortzen dau, bai, herritxarren artean eta berrara rontzat, da gauza bat, ostras, plazan bapatian hori ez, eta musikia, eta orduan, honek erakarritxa etorrezan, eta geratu zen. Orduan, hori da. Ados. Eta Jokin zupestak, Erromintxelakekin hartu zinun parte, Five Twistersekin bai, hori bili gara, zalantzak 2006 izan, 2008, urte asko paso die eta memori seitxia bezaia, ez da? Bai, zaila eta pixkat gogoratzen saiatzen egon naz, baina urte asko paso die, bai. Salbu bada berizgarri bat, Danbakana, esango neuke 2004ko ediziotik mantendu den zerbait, hasieratik askotariko estiluak, musikataldiak eta etorri zen diela, eta gau bako txien bebai daukotzula aukeria, susto Erromintxelakekin, ez dugu horatzen zenekin josi duten 2008 Etxepekin, ez da, Erromintxelak eta Etxepe. Ze karteletan ikusiko zinuke ez bada Danbakan.
Hoi da. Bai, pixkat, antitesi edo ez dakizela deitxu, baina, bai, eta oso positiboa. Bai, izen be, lehenengo gau honetan be, euki ditugu batetik, eta entera bezanai begira, arrastateko kordarrotak, rock and rolla lantzen dauela, esango neuke, eurek holan bereziki aipatzen da biren Eskandinaviako kutsua daukon rock and rolla, beratziterretan hasitza ez da erresa izeten, alako jaialdi batia ziere mutia, baina esango neuke ondo ibiliziela, gero, katarsiak, bergararrak, 2022an, ez da, gogoratuko zu moduan epaimaikide hori. Ikusi dugu evoluzioa, 2022-2024. Bai, ni harritxo ninduen benetan. Euren estiluan jarraitzen dabe, baina jauzisa, pentsau jaten, haundisa, benetan jauzi haundisa indabela. Hombre, aurreko edizioan Irun Eskazian, ahotsa, gitarra eta kajoia esango nuke. Eta ja, oingoan baterixea sartu dabe, beste, ez dakit, bueno, oin laukide dia. Gitarra elektriko bat eta akustiko batekin. Hori da. Eta, bueno, bera, abeslari zabe momentu batian atara zeban, flauta trabeseria. Euskera zengo ditzaken zeharkako txirula, ez dakit. Saiatzen enbilen euskera zela ean, hola da? Zeharkako txirula. Musika irakasle basadelako ez da jokin, eta hola da, zeharkako txirula da, ez da hola ditzejako. Eta, bueno, bai, jauzia ondisa. Eta, bueno, pixkate sartu horretik komentatzen ginoena, ez? Karo, oso gaztia dira. Eta, karo, hortan behi gartzen da, beste kalidade bat, beste, ez denatok izan egoteko beste modu bape bai, harritxo ninduen, positiboki. Izen be, eta hau seguramente asko ez dabe jakingo, Katarsiak 2024an danbakan emun dauen kontzertu izan da, bateriarekin joda bien Lelena. Eta lehenengo emanaldi hori izetera, bueno, apur bat hausart jokatu zabien, lehenengo kontzertua baterixirekin, apur bat lako ekimen baten, danbakan eta ez da gizien bat kamara daukotzula aurrez aurre, eta esango neuke, ondo izabela, eta taldian dako ederra izen zara. Ostien, bizizen ginen moruen, txilautari berriro mungutzen apur bat ordu erdiko saio bat, orduan apur bat DJ Joe Pimanek, atxabatako Joseba Pierrugesek, atxabatako kuarteletik datorren DJ-a, zer bakigu, ez da? Debago jenean kultura azitegi asko ditugula, bat atxabatako kuartela da, berrelako goiko estazioa da moduen, hemen arzaten de posgaz elkartia, horreik ezinbestekuak, eta handik etorritako Pierrugesek, Joe Pimanek, oso pintxada politzen zaben, ordu erdi bat, apur bat jentia, apur bat danbaka seminario isotik urten, eta kanpuen gustora egoteko tartia, lantaldearen dako be, deskantzurako tarte bat ezinbesteko dala, ezin dugu astu hemen kriston lana dagoela atzetik, eta gero ja, horren ostien, musika urbanoa, Sotoalde, zuek etxepekin bizi zenuten jokin, musika urbanoa, badabil, ez? Goruzko, gustoko izan edo, ez? Goruzko da bien musika estiloa da, ez da? Bai, gaur egun asko eramaten da hori, ez? Eta autotunia, ez? Eta basiak eta bueno, ondo dago, bai. Gu beste, bueno, akustikoak edo analogikoak gare, ez? Eta jarraitzuko bizeten, aldan enien. Bai, mesedez. Kau, ni baterixian az gainera. Baina, bai, badabitz, eta anaia, de hecho, bertan egon zan, eta komenta usten... Kordarrotako gure laguna da, eta bertaratu zan, eta... Eta komenta usten etxepekin antzekotasuna zaukiela pixkat. Sotoaldekuek, bai, nik uste, neko estilo antzerakoa zaukiela, gero gogoen hartu bideo, bai, Sotoalden dako, asteburu oso berezia izen zara, oso mugitua, danbakan, eta oso gogotxu zazen, gauzako oso ondo itxeko goguakin, eta soinu probetan eta ikusi ginen oso zerixo hartu zabiela, eta gero urrengo egunien, kartzela zaharrean Txiri Fest izeneko jaialdi bat zauen, hori be Txiri Fest jaialdi zabe kuriosua da, izen be, irizpidia uste da dira lagunak elkartzen dira, eta dauketzu karteli guelien, kaparrak, etxepe, Sotoalde eta estutu moduko punk hoi taldeak, ez? Orduen, hori be, asteburu mugitu izan zen, eta eurape aprobetxo zabien danbakako oholtza aprobetxo zabien, jendia begon bidatzeko gero kartzela sarrera, eta edertu egon zen. Eta guazen gero ja, gaua borobildu zauen oinatiko malko taldea hitz egitera, Kris, badakit eta zozer eragin zortzula, ez da? Zirara berezin bat, ez da? Mira, nik, bueno, oso badak eso, ez? Beti, olako foruetan edo goten ez pixkat, zekaro, adituz inguratu goten naiz. Musika adituz, musika lariz inguratu eta ni salia besteik ez nahi, eta bat ez be zuzenekoen salia.
Eta nik baloratze dutena, gero ezin dutelako beste gauza asko balorau zeuek, balorau zeikienak. Emozioak edo sortzen da den hori, ez? Eta, netzat izan zen, bueno, potente, oso potentia. Eta gero gustope badare, ez? Eta niri asko gustatzen jat, pixkat musika kainero hori, eta batez be, askotan komentau izan dut, emakumezkoen ahotsak somatzen ditu dala faltan, badare, eta oso onak. Baina, onjokan genero ikuspegitzik, hor pixkatxo bat errangabizela esango nuke, eta orduan, emakumezko ahots potente horrek, eta eszenatok izan egoteko modu hori, eta dana emote hori, ni urten ditzen, baina oso goizan, oso goizan. Hasieratik, esango ginuke, hor bakitzu, ez da, ordu erdiko emanaldi bat prestatu behar dozula, zorro zokatzen dugu denporekin, 31 minutu badi ez dugu, ez da ezer gertatzen, baina oso ondo prestatu behar dozun emanaldi bada, eta esango nuke, danik prestatu zabiela, baina Markok bereziki, hori, eukizabiela emanalditza oso ondo denporaz kontrolauta, hasieratik ja bizkarra zemuten eta probat beste erabatera hasi zabien, azkenengo abestixa agertokitik jeitsi, eta uste dut eragin zabiela. Hau gaur egungo epaimaiak aukeratu beharko dau. Hori da. Garbi, eurengan jarriko dugu erantzukizun eta ardura hori, baina zapore oso gozua utzi zabien. Ondo iruditzen bajatzue, fangoare kontzertuz, lehenengo gau horretan ikusi ginunak apurtxo bat motz-motzien ikusten, ikusentzuli epe ikusi deixien, korda rotarekin hasiko gara, arraseteko taldiak, esan dugu rock and rolla jotzen da bina, Eskandinaviako kutsuarekin, urduri behauzen, oso motibauta, ilusio handiz, baina guazen korda rotaren kontzertuko abestitxo, zatitxo bat ikustera euren zuzenekoan. Here it comes, with a conversation, just so hard. From you said you are in danger, right or wrong, nobody knows the truth. Have you heard the breaking news of today? Spreading fast. Are they fooling you again? Right or wrong, nobody knows the truth. Maybe the truth is not enough for you. Make a confession, make a confession. Maybe the truth is not enough for you. Make a reflection. Maybe the truth is not enough for you. Make a confession, make a confession. Maybe the truth is not enough for you. You're gonna see what they want you to see. Hortxe, korda rotaren emanaldian zatitxo bat, motz-motzien, gero jakin badakixi ikusentzuliek kontzertua osorik ikusteko aukeretu da dela, bai goiena telebistan eta bai goiena eusen, ordu erdiko emanalditza, baina zatitxo bat, lagintxo bat, zier dutzen jatzue, zemoduzko zuzeneko izan zain jokin, ikusten duzu, bertan ezinen egon, baina zena barmenduko zinuke, zazpi marratu. Niri, nire izan ben nire anaian kuadriakoak die, ez? Ezagunak, bai, orduan objektiboa ezin zara izan. Laguna die, bai, eta egitxe esan, diskatara zabenean, anaiak estekia bialdu zuzten, eta asko harritxu ninduen, bai. Eta onera. Eta jarraian ja Raul idatzi notzan, pixkate zoriontzen. Gitarra jolia, ez da? Bai, Raul gitarra joliai, eta asko gustau jaten egitxe esan, diskan produkzioa, azel errastik inda, eta azeli bez orion du notzan, eta asko posten nao, ez? Rock revival hau egotia, ez? Egun horti gatoz eta... Bai. Zede bago jenean, bezik arrasaten, punk hoiak eta punk rockak eukri daue agintea, hola esango ginuke, jarri eta garbi. Baina rock and roll taldiek ez di horren beste izen, egon zan, garai baten egon zan, goren duke 2008an, eta Bitter Honey, eta holako talde... Retinos, Five Twisters, Boxy, baina bai, laukatu ginen, ez? Hori da. Eta apuru bat, egon dela... Radio Wings... Egon ziren, taldiak eta ontxe berri ebuten da, Clayton, 2008ko iragazliak, kutsu hori... Retagin, korda rota, eta horrek posten nau. Posten zara, eta... Bai, asko. Politxa. Rockerua naz, ez? Eta beti izango naz, orduan, bai, asko posten da.
Ederto, hortxe, zu, Kris, 2022-en, epaimaikide zinela, Kordarrotak bai emusauela izena, orduan diskua grabatzek ezaukien ondion, eta bai gogoratzen dutela Eurepe aitortuta eta onartuta kalidadia soinuena esala honena, orduan esan aukeratua izen, baina posgarrixa, ezta, 2022 izena emon, aukeratuak izanez, baina 24an egotzeko. Hemen egotia eta kalidade aldetik alde hori ikusitza, eta merezitza benetan, ez dut esan nahi eta bizan, oso zaila da. Oso zaila da. Baina, bueno, ikusten dela, ostras, kalidadia, eta ja, berriro, beste ikuspuntutik, ez? Saio honetan bertan, uste dut, oian bega jentzun notzela, edo Inigo Gartei ez dakit bisetako zeinek esan zeban, aholko moduan edo, ez? Esatezotzela partartuko zeben taldiei disfrutatzeko azteko kamarak, ez dakize, eta sensazio hori eukine ban, lau taldiekin, baina honekin, bueno, igual lehenengoak izan da hori nukan pixka buruan bebai, eta disfrutatzen, ez? Ez da, profesionalak, oso profesionalak, ez? Ez da erresa, hori pentsatzagat ez tala izango inundik inora errezata ikusten nituen, bueno, disfrutatzen, ondo pasatzen. Zeratik ez da erresa barrutik, danbakak kamarek imponiru itxen da bielako, zer nabarmenduko zen? Bai, nik, bueno, urte asko pasau di eta gauza gutxi goratze ditut, baina bai, goratzen naz, hori, elgetako espaloira heldu ez, eta kamarak alde guztitatik, eta, ostra, bai, zela da, errespetu pixkat ematetzu ez, baina bai, gero astuin bida horrena eta zuri hain eta aurreaz. Rock and roll. Bai, da, hasierako minutu horri dira, nik uste dut, eta Eurepe, gero elkarrezketatu ginen nian, gero aurrera ikusiko dugu reportajien urduri bai, baina hasieratik ja behin lehenengo akordio, lehenengo rifak ja baditzen ja astu itxen gara. Guazen, 2022an izena emutiaz gain parte hartu zabien Bergarako Katarsia taldearekin, jarriko dugu emanaldi izan zatitxo bat, eta bergero zer iruditza jako. Zapalkuntzaren gudua, estatuatuen babesa eta Europar mundua. Zurituz bere burua, Amazonen helburua, tiro pitxoira bombagota eta zari segurua. Zurituz bere burua, Amazonen helburua, tiro pitxoira bombagota eta zari segurua. Okupazio gabea, arazonen jabea, nazien eta hauen artean, non dago aldea, intipadaren idea, askapenaren bidea, harriko eskorra tanken autan, ezin du ordea. Hortxe, Bergarako Katarsiako laukote ezberdina 2022ko proposamenarekin alderatuta, eta aldarrikapenerako tartia be, ezta, Palestinak bizi dagoen egoeran inguruko abestixa. Kris, moduz ikusi zinen zu. Lehen komentau duguna, ez? Ikusten beban alde hundisa. 2 urte honetan gora indabela, eta, taldean osaketape zer ikusi zadoka, ez? Azkenean, baterixia sartzean, gitarra elektrikoa sartzean, igual pizkat urduri xau. Bai. Baina, oso dinozu, lehenengo kontzertua esala baterixiak nahitza zeben. Justifikauta da, urduritasun. Claro, segurtasun ez horrek hor urten biadia. Baina ondo ikusen ditzuan, sorpresa. Bai, sorpresa. Alderatuta oindala 2 urtekoakin, bai, sorpresa. Ondo onzan, eurek aipatu zabien, hasieratik gogoren doketa arazo teknikoren bat aipatu zabiela, hor baterixian inier darako horrekin, klaketak eta entzuterako arazo bat ikusi zabien, baina gero konturatu ditzen, euren baterixia kontu bat zala, eta
Baina, bueno, alde horretatik arazotxo aurrera zabien, eta emanaldi oso politxa, oso goxua, esango neuke, bersino batzuk aipatu gentozen beste rock-and-rolletatik ez, eta orduan, batien, bueno. Kertzen da, Bai. Gauak, gau batek danetarik emuten dauelako, eta lasai egongitzen hor, goguen dauket, Fiakras, Unidad Alavesa taldien bersino bana josabila, horbe hartu zaben eta tartetxoa bersino batzuk, eta hori ikusentzuleak, musikazaleak eskertzen dau. Eta ederto, hor zin. Bai, bergarako laukote hau. Ederto. Zuek zer esango duzue hartaz, inoiz ez baitzarete egon, ta ez dakizue ezer hortaz. Zer den bizitza orain batu gaitu zulo honetan, gaude sartuta batera bizitzera kondenatuta. Aipatzen genuen ez da Kris, bergararrak izen da, etxean jokatzea bai, baina akaso izen lehikela etxeko gertuko familiak ide zenitarteko horrepe urduritasunak harintzen ez da lagunduko. Claro, preseño puntu bat gehitzen dabela esango nuke, ez? Ez du bat esperientzia ikolako egora batio, baina, bueno, pentsatzen dut baiet, eta bai, inguruko asko zeukenan. Jokin zura adibidez, arra izen da, arrasaten jotziak, etxien jotziak, hobeto, okerrau, ze dauketzu. Bai, emuten dago, ez, errexan jotzia, ez, agian, igual, errexau edo geixautan jo dugun, ez, eta bertakoak garen, baina, ostra, ni batez be, familia hauenean, eta hori kontzertuak eman ditugula, ez, baina, bai, zakit. Presiño puntu bat, hola. Ondo da. Hori bida. Bakizu familiak esango zula benetan pentsatzen da bena. Hori da. Eta darela gauza honak eta txarrak. Batez be, orokorrian igual txarrak, baina... Onape bai. Bai, azkenien bakitzu etxien jasotu ditugu bagalako kritikak, baina, gero, seguramente eurendako oso politxa dela, ezta, euren gertuko hori, holtza gainen ikustia ben ikustat balixo. Eta ikasteko beharrezkoa, kritika jasotzia eta... Naski. Guazen, gero, kordarrota, katarsiak eta hostien, esan dugu, aipatu dugu, musika urbanoak bizi dagoela, ez dakit hitza loraldia da, edo, proiektuak urten diela, Etxepe, Sotoalde, beste batzu badaz, aurten adibidez Bakan Kapo izeneko proiektua da ikuiko dugu, berrarra dana. Guazen, Sotoalderen zatitxo bat ikustera. Ya. Ese nivel con el asfalt. Ya. Te mira la cara y tu mirada me dice vaya. No miro la hora pero siento que son más de las 10. Ya no quiero que aguantes esa ganas de mirarme. Esa ganas de besarte. Así que atrévete en nuestra primera vez y súbeme la nota para que pueda bailarlo lento. Tú ya sabes que este es el momento. Mírame a los ojos y dime qué estás sintiendo. No comprendo, ni me entiendo. Será Dame fuego, mami, dame fuego. El partido es de 90 y 90 siempre juego. Bailo lento, tú sabes, contento. Ahora todo cambió. Yo me juego como Felipe de Rockstar. Te miro la cara y tu mirada me dice vayas. No miro la hora pero siento que se va de las 10. Ya no quiero que aguantes. I just wanna have fun. Maybe that is not your plan. Move your body like a gun. Damn, she's getting active. Ondartzako momentu guztioiek goratzen guixo batera. Etorri txiki guazen plazera. Zure begiradak esaten da baiat.
Sure almohada me siento bastante fresh. Si no me crees, me pongo nervioso cuando tú me miras. Aquí somos tres. Y toda la vida te miro a la cara y tu vida me dice vaya. No miro la hora pero siento que son más de las 10. Ya no quiero que aguantes. No miro la hora y tu vida me dice vaya. No miro la hora pero siento que... Hortxe, Sotoaldeko laukotea. Gero, momenturen batean beste lagun batek uste zan, holtzara gainera kolaboratzera goratzen dut. Bueno, autotuneak, ez da, bizi dauen garai ederrau, azpimarratzeko da, bai Etxepek, bai Sotoaldek eta, bueno, halako adinetan eta ez talako historikoak izan dut, ez da euskerak ez da presentzia larregi euki izen, eta kasu honetan malixoan jarteko da, euskaraz abesten daudiela, nire gustukoa ez da, nire estilua ez da, baina postekoa bada, eta jende asko mugitzen da, eta ez da ikustea besteik ez da, da bakara bera bertakarri zaudien jendia, eta baitxa gero, bereziki zapatuen euren etxean, euren lasaitxasunean eta kartzela sarrien, sarrera guztiak agortu ziela. Orduen, euskararen kontu hori azpimarratuko neuke, eta gero, zenbat jende erakartzen da ben, ez da? Zer ari da gertatzen, Kris? Bai, egizan, gazte asko erakartzen dau, eta oindala gutxi artean dana zan, edo gaizena esango nuke Hego Ameriketatik zatorren, orduan ez bakarri gaztelera, eta, bueno, esan beharra dukan nire gustoko estiloa beztala, baina egisa da, gazte asko dabiz horren inguruan, nik etxean daukat bat, eta beti hori ez, erderaz eta letra, bueno. Eta orduan eskertzen da, konsumidu behar badabe eta gustatzen bajakue eta kontsumitzaileak badauzka, bentsat euskeraz izatea eskertzen da. Eta, bueno, euskerara ekartzia bai, hor pixkatxo despistauta dabilen gazte asko. Bai, eskertzen da. Autotunearen erabilera, Jokin, zuk ze iritzi dauketzo? Wow. Guzti zaitxez. A ber, nibe ez da gustoko la estiloa, baina, bueno, ez da gaizki, ni musikari xanaz, eta, bueno, gauza batzuk gustoko hau ditut, eta beste batzuk gutxiago. Baina, bueno, behintzat jaigiruan sartzen zaitxu, eta hori euskeran alde indako apostu hori beharrezkoa, ez? Autotunia, a ber... Erremintxa, horreko baten autotunea, goendoket Imanola Studio soinu teknikari xaki epatzen zabela. Autotunea da beste erremintxa bat, eta, bueno, defendatzen zaben. Neri bai ikizan behar dut, bat txirriatzen duztela, abestin arteko eskerrak ermuterako tarte ordan eta autotunea eskentzearena, adibidez, baina da nire ez jakintasuna, kaso, ez dakit. Hor, urten jaten barrutik eta ingurukoak olaburuakin bai ez datu zozen zen, mutil, kendu izu autotunia berrik eta nitxeko besteik espada, ez que ez da entenditzen. Baina hori, zuk esan dinozuna, ez jakintxasunetik diar guztiz, Lertuka hori edo... Momentuetan geixeikoa itxajat, niri. Agian hori hobetzeko euren aldetik ez, baina, autotunia erremintxa bada eta grabaketa estudioetan erabiltzen da pixkat afinazinua zuzentzeko. Karo, kasu honetan, soinu edo, soinu robotiko hori autotunia arrabe da. Orduan, karo, hor autotunia da, orduan horregaitxik pixkat efektu hori eta, bueno, gaur egun eramaten dana da eta errespeta hoin biko. Eta guztiz, bai. Bai, hola da. Bai, gaur nik uste dut... Oso gogan dago. Etxeko norberak etxetik inaldauen ulertzen dut ez da, oso, bueno, teknologiak aipatu izan dugu, danbaka saioan demokratizatu izan dagoela, teknologiak alako etxean estudio bat eukitzeko aukera hori, eta hori, bueno, alde horretatik, inixila gero gustoko izan edo ez, hor ja, erabat subjetiboa da. Baina, argi dauna da jendia mobitzen da bela, eta uste hori dela, ez? Azken fina, musikia da, eta jendia mobitzen dau, eta bena aurrera. Eta jendiak gustoko dauko, errespetagarri xe da. Argi eta garbi. Bueno, guazen dia gaua itxi zauen Oñatiko Malko taldeaz hitz egitera. Bueno, rokan rola oinarri daukon proiektu bat, oso gogotxutu horrexena, esango nuke Danbakako zuzenekoa oso ondo prestatu zabien taldea. Guazen apurtxo bat entzutera, Malko taldearen zuzenekoko zatitxo bat. Horriz gauez jantzita ditut ezpanak bizkarrez sartzen diren lanak
batak danik ez arduratzen zara gauero lez galtzailean. Gorriz gauez jantzita ditut ezpanak bizkarrez sartzen diren labanak ez batak danik ez gerturatzen zara noratzale emalerik ez bada gorroto zaitu anaka. Baretzeko alkohola da violentzia oheratzen bortitzako dorkiako daño. Hortxe, Oñatiko Malko, aipatu ustezu jokin, zauketa itxuzula, ez da zure ikasle izan dakoak, konta dugu hori? Bai, bertako bi ikasloiak die, bateri jolia, Handeri Gartua, eta eskumako gitarra jolia, Anje Maiztegi, bai. Eta politxa, eurek egan Danbakako holtzan ikustia, politxa zuetako. Bai, kriston ilusinua gitzazen. Goguen dauket Danbakako egan Kristina Tortajatera eta jokin. Maite mintu inaz, horrekin akordatzen nenguan, hori ez dut esan bihar, baina esan dut. Nik esan dut. Akoratzen az, ezke benetan eragin zuntzula ez da. Bai, eta berriro, lehen esan duten moduan, nik pixkat, beste ikustegi batetik baloratzen dut asko hori, ez? Eragiten dauena. Eraitzen da bena, ez? Oin aurreko edizioan nehar da nahi neban. Eta, eguakoitzean, akordatzen ez esan dutzula. Bai. Maite minjoi naiz. Bai, barro ino sartu jaten, pentsa jaten. Eta gero, ez dakit ez, erakusten den segurtasuna, bat ez be ahotsak ez, kriston segurtasunakin, jarrera. Bai, bukaera, dana jetxizien ontzatik... Hor, seguro, zoratuko zela gure lantaldea, gure teknikarixak, kamarelarisak eta momentu hori, ez dakit, gero, bageuken agertok izendoko kamaria, baina, esan erreza izen, eta gogendoket beste lankide batzuk, gero aurrera ikusiko dugun erreportaje hori grabatzen zabide Jule Muro lankide han ibilizara, gainera oinatiarra izetera ondo ezauketa itxu, eta hor harrapausak berak irudi eder batzuk, agertoki behian. Ara erabaki zabien itxia, eta hori argi dau, aukera musikataldiek, aukera daukiela, euren zuzenekoa hola bukatu nahi badabe, nahiz eta guretako burua uste iturri izan, grabatzerako orduan, telebista saio bat badalako, ezin dugulako astu, baina guretako, bertan dabe musika zelei begira, ederra da. Konektatzeko, bai, ikuskizun bada, orduan hori ikuskizunan parte bezala, eta zu dinozuna, azkenian, ikuslien ganako, bertutasun hori, ez da, asko gustu jaten. Izen da, sorpresetako bat hori, lehen esan dugun moduan, epaimaiak erabakiko dau, eurekin egon nintzenean aipatu zuztien gau oso ondo joan zala, ez dugu izango eurenei preferentziak, gaina beste hainbat talde ondion falta dire bai, eta ikusiko dugu, baina honek bai, zetxasino honak itxizitxun, eta beste taldiepe bai, lehenko gauko beste taldiepe bai, ondo. Zehor, edozein arazo tekniko dala, soka bat apurtzen dozula, edozein kontu pasatzen jatzula, kontu, ze ordu erdi hori da, eta pena bat izango litzake, bastakit zeure abesti bat ez jot alizetia, arazo tekniko bategatik, edo. Gogoen dauketan justu Malkon azkenengo abestixa esango neuke dala, bakitu da, denboraketa kontrolatzen ditugu, baina, ordu erdi da oinarrixa, baina, esan dugu moduan, 31 minutu joten bada, ez da ezer gertatzen. Gogoen dauket, justo baterixak txapa bat hor bertan erori jakola, eta hor ninguen bertan, eta txapa hori bertan jartzeko aukeriak. Esan zuten gero, ostra, joko, eskerrik asko hor atento ibilizara. Horako kontua bai zuzenekoan parte dir, ez da, Jokin? Noski, a ber, gaztia zarenean igual, ez dakit min gehiago bin leike, ez, baina gero ja aldutasunien esatezu, venga, aurrera. Guri be, aurreko indala bi saio, Danbaka azteko bi saio, Oian Bega eta
hauek, zela komentatzen zen Belzebusen sokaportu zauela eta... Gisa da. Ni goratu nintzen Five Twistersekin be iguala pasau jakula. Bai! Baina bigarren gitarra zaukogun, losadan gitarra gorri hori eta... Ostra, losadan gitarra gorri xago bendokenik, bai. Eta bai, Osa, iruzi duten gitarra bat... Nik uste baietz. Eta, okerrez banahi lehenko kantuan izan gainera hori. Bigarren nian edo baina. Puf, eskerrak. Hola, hastia, bai, Danbakara zatoz eta lehenko abesti izan sok. Dio, bai da. Eta eutzen bihar, ostras, eutzi horri, Porque hor, seguramente, parte hartu dozu moduan, hasierako minutu horrek izango aipatu izan dugu moduan, komplikatuenak Danbakara ohitzeko eta holtzara ohitzeko, hor ja sokia apurtzen badozu. Arrankia esaten da pixkat, horrian. Gero baina arrankauta horrela, baina... Bueno, de lo malo jago zauen, bigarren gitarra jole bezala, Ados. Estela gitarra jole bakarra ukitxa, saiago baina. Erto, jagoa domiko, gero ikusiko dugu aurrera. Iko dugu aurrera lehenko gabak emun zauen, reportajetxo bat badaukogu prestatuta, protagonisten irintixak, ikuslien irintixak, epaimaikideren bat belkarrizketatu ginen, Aitziber Aranburu Zabalaran kideak indako reportaje derrari emongo dotzago paso. Goazen ikustera, lehenko gabak, zer eman zauen? Iraian iragarri izan, segarren Danbaka bazetorrela. Heldu da dagoeneko guna, urriako 25 ditu, eta ikusten duzu, dagoeneko dana preste dauela. Leheneko kontzertu ontsi izango dalako, eta lau talde izango die taularen gainean askotarikuak. Kordarrota, Katarsia, Sotoalde eta Malko. Horretxek danok izango die segitxuen, ikusgai izango ditugunak. Gozatu daigun ba! Lehenago izan dugu, lau talde diela, eta ez da samurra izaten ez da lehenengo izatea. Eta arrasateko, Kordarrota taldekuele tokau jaki eta mentxe ditugu, bi ikide, ze moduz? Oso ondo, oso gustora. Oso ondo, posik. Merezi hauen? Bai, asko. Espektatiba danak apurtu ditu, onera, así que merezi dau, vamos. Ordu erdi izan da, baina ordu erdi intentzua. Zuri begiratu besteik ez da, izerdi batxeta, baina zelako izerdi honak ez da. Bai, oso gustora, oso posiki gule gare goltza gainean, asko disfruta dugu eta niri motzen jatbintzat. Motzen jatzuta zela ikusi dozu goitxi jendia? Bueno, nik uste dute gustora egon dela, jendia askien gero bukatzen dugu ginen abestixak gondie txalo batzuk, hasi hori eskertzen dugu kristona. Ez da samurra, lehenengo talde izetia, ez da? Ez da samurra izango hori, hasi zarea apurtxo bat, ez da, lotza puntu bat egin, segitxuen gainditu dozu, Bai, egisa ni batez be oso urdurixan azela, eta nahi xabu izaten dut be lehena jotia, lehenengo minutu hori ahazteko, eta ja lotzadanak kanpuen izteko, eta ja disfrutatzen azteko. Eta ez daki konturatu zari, karo, goitxik dana ikusten da, baina batzutan SB bai, hori behola da, eta lehenengo filan eusen, ontxe laster eta ularen gainera igoko dienak, horrek esango ere dau, nola baitxe lehiakide bai, baina, badagoela musika taldien artien, ez da? Nola baitxeko laguntasun hori? Bai, azkenian hemen gainera justo talde txikinak esan leike garela danok, eta danok abitzela zela baitxazten mundu hontan, eta hemen munduana naiz tal lehiaketa bat izan, lagunak itxera gatoz eta bata bestiai apoiatzera. Arrasateko Kordarrotak apurtu dau nolabait izotza eta gero goxotasuna etorri da Bergarako Katarsia laukotiakien zemuz, ozen eskak? Bueno, ondio urduri ni, geroko urduritasunakin. Bale, ondion adrenalinia botaten, ez da? Baina zentzazioa? Bueno, nahiko ondo, ukiditzu garazo tekniko batzuk dola, baina bastante ondo erten da. Zuzenekoa zuzeneko.
Bai, hori da. Da, zuzela zauz? Ni ondio be nerviosa, bastante nerviosa, lehen baino gehiago esango nuke. Baina, jazta, botado, eta jazta. Eta ondo botado zu gainera, Bai, gustura geratua. Baina esangu, gure publikoa jakin badaki, Katarsia taldeak aurreko danbakan parte hartu hauela, eta baina beste formatu baten, beste instrumentu batzuken, aldaketatxo batzuk egon die, eta artian taldekide barrixa, bai, gitarrie bauen, baina gitarrista barrixa, egon zinan aurrekuan, behien. Publikoan, oingo izan. Zela ikusten die gauza gutxi. Desberdin. Nervizuekin. Bai. Zu barrez basekitzun ja danbaka zer zan, beste salto bat emone dozue, igerri dozu salto hori zuk. Bai, alde batetik urduritasunian igarri dut, bideoan agertu da, lehenengo aldiz izan dela baterixiakin jodoguna, orduan horrek urduritasun gehigarri bat ekarri dozku, baina aldi berian baterixa batek bai betetzen dabela gehiago, esten arixua kajoiakin baino, eta orduan zintzu hortan gustora hau edo posixau. Indakoakin. Ditzuzu okarrez banabil zazpi kantu, uste dut izan diela, edo sortzi izan dira, eta joan zare tartekatze, politxe izan da, hau da. Hori da, junga gure kantu batzuk eta bersino batzuk tartekatzen, eta baitxa estiloa be pixkat martxosuak eta lasaixauak, eta irten da ikusiko zuken. Eta aldarrikapen eta guzti, gainera, Palestina hartu. Bai, biharrezkoa da, eta gure egunerokotasunien izan biharrezkoa. Zer esperantza, asmo, amets daukatzu edan bakariekiko? Gu damakan aurrek urtean berdina esan ginoan, eta gu apuntoga ondo pasatzeko, gure lanakin gustura geratzeko, eta publikoei bebai gure lana erakusteko, eta hori egin duguna. Orduan hemendik aurrera, que venga lo que venga, eta beste danbaka saiotara etorri ikustera, eta listo. Ondo. Pixak ikusitxuzu entxartian, bi kontzertuak ikusi? Bai, ikusitxugu. Da, ze pentsa? Ondo. Lehen gora berandu el dugu, baina, burrengo gazo bolitxa, bai. Vale. Danbaka bestela, ze batzeta jatu? Lehengo alditxa da holan azten eizen etortzen, baina ondo, momentuz oso itxurona dauka. Berriz errepikatzeko goz ordua. Ondikane beste aldi batzutan itxango da, osak etorriko. Gozatu? Saiatuko entzat. Bergarako jentia etorri dala badakigu, baina oinatikoa pe bai, eta ez dakigu malko ikustera datozen, danak animatzeko goz. Malkokoak kuadriakoak izan da, kasu honetan malko ikustera tokaien da. Danbaka guztetan, bestela, ekimena guztetan gatu orokorrian? Hene ben inoiz egon da aurretik, bainek isen sustikin zela eta hola, eta bastante ideian abentzan isa, eta burrat baiarako taldiak eta deskurriteko, eta bat azten artean ez aukerako eta apoiaiteko. Lau taldetatik, dagoeneko hiru. Entzune ditugu. Bergako Katarsian lekukua, Bergarako soto aldeke hartu dau. Ondion, ez tegit, deskantzu hartzeko astirik ez dut emun. Zela usauze? Ondiok entze nor. Urduritasuna pixkaia kendu dugu, baina onjak antzauta, joia sartu jau, eta hori adrenalina hori pixkaia deskargauta. Joia positiboa. Positiboa, oso positiboa. Zebe posik? Oso posik, ontsia lasaitxo. Beti urduritasun puntu hori, baina, urduritasun positiboa, ez? Onja laseixo. Batu dozu jentie, Bai, ezin espero hainbeste jende tortzia. Eixa laguna baitxa etorri jala, eta Bergarako jende gerturatu jala, hasi que oso posik alde horretatik. Kamerino eratorri gara, apuratisiltasun apurtxo baten bile, baina, giro politxe dau, ez da, edo? Bai, desberdina, danbaka desberdina, eta igartzen da, gero lehenengo momentutik bai sartzen zabor danbakako giruan. Ordu erdi ukidozue, baina ordu erdi oso intentzuak izan die, musika estilo asko naztu dituzue, gauza asko ikantutazue, tartien Bitorien atxori be bai. Bai, egisa, hori izan zen, aurtengo jaixetarako prestau ginen abestisa, eta azuk esan duzun bezala estilo asko naztu ditugu. Eta hori, oso posik, prestau ginen kontzertua 24 minututarako,
eta ondo junda, uste denboraz indogula, eta jendia disfruta binda, eta hori garrantzitsu. Lagun bat bebatu duzue, John Blinde. Bai. Gonbidatu duzue. Bai, beti ekartzen jau gure kontzertuetara. Azkenian gurekin itzen gure sotoalde prozesuan parte izan da, zieratik, eta hauko hori abestu egun kantua berakin, eta betiago gurekin abestizak itzen, eta sortzen, musika sortzen, eta guk berai beti eroate jau. Laugarren taldia, Malko, hementxe ditugu bikide, ze moduz? Oso gustora. Bai, apurra kantzauta, baina oso sentsazio onakin akabo du. Beste taldiekin ibili nazena komentetan ez, ordu erdi, baina minutu eta segundu bakotxa ben neurtuta ez da? Bai, apurra bilurtuta, azkenen kontzertu da niken du 10 kantu, 3 bersino, eta zibili gina mozten, eta ensaio eta iniz ez du klabau, eta gaur perfecto orten da, ez guen espero. Oso gustora, bai. Diskua, hartu duzue oinarri, disko dana ez ordu erdixen, baina nolabait hori zen da, ezta? Zegoen kontzertua. Bai, unaik esan dagoena, ziginen mosten, aber nondik algaben moztu. Eta erabaki geben irukentzia, zeben denborarik emuten dana joteko, eta oso gustora. Bukaeri itzela. Bai, azkenean da gure xarmia beti ikendu, eta gaur zan dilemia. Jaiten bagara, eta kamarak, eta dana, eta sonidua, eta bilurak ingo zen da gaitzen hasieran zen, ez du esango, eta bajauko gara gu, eta pase lo que pase, eliminauta gauz, eliminauta. Eta bajau gara betiko moan, azkenean hori inbarik, kantu hori etzan hori izango, eta ez zukan grazia goizan ikia, eta... Igertzen zan gainera, publikua, ez da, zeuen arteko feelinga, ez da. Bai, eske beti jendun zehose da, eta guztiaixako asko, gentian energiakin eta akabotia kontzertua, eta gaurre iguala pasau da, eta oso supozik. Aurrerantzien ez dakiz asmo daukatzuen, badaukatzuen asmorik jarriketan beste talde batzuk ikusteko, ero... Bai, justo lehen egon gara komentaien aberno izan urrengoaz, kufitxauta talde batzuk urunak entzun, seguramente urrengo tanbe hendiko ibiliko gara. Izan gara publikoakin, izan gara lautaldiekin, eta ezin dugu dudabarik gau bukatu, peimaikidekin egon barik. 5 dia, batekin egon gara, elkartu gara, eta Inigo garte da bera, Inigo, ze moduz? Eixo, Gabon, oso ondo, lehenengo gaba, oso interesgarrixa, oso fuerte hasi da, oso fuerte akabo da, eta tartian oso proposamen interesgarrixak, oso emozionantia izan da, berriro hemen egotia, ikustia, ez, bai kanpoan beba izalako girua sortu dan, eta oso ondo, jende pila bat urbildu da gai, nik zara helburua beba, ez da, eta, atzea Danbaka martxan dala, ez da. Hori da. Bueno, esango dugu aukeria, zurekin eta epaimekidiekin gainotzeko lagunekin egoteko aukeriaz, hortaz gaurkoz, posik, pango gara etxera, ez da? Bai, posik, eta oso beteta, ez da, zuk esan duzu bezala, ez, gaur da, pixi bat impresioa hartzen duzu, eta, perspektiba beti ere iken doia, ez da, urrengo hauean bebai, atzenean talde honek gugero berrikusten ditugu, bebai, ez, etxian, grabazioak eta guzti hori pitimat, hemengo sensazioa beti, beti dau baldintzatuta, zauzen emozioagatik, emontu daten ez. Hoxe, gube gustora, sensazio positiboakin egoiaz, egun gara jente pila batekin, gozatu dugu, eta gehiago gozatuko dugu, baina hori, urrego kapituluan izango da. Hortxe haitzi bera Anburu Zabala lankideak, egindako erreportaje ederra. Entzutotz hau, ez da? Epaimaikide dan Inigo Gartei. Martxan dala, emozionantia dala, Danbaka ikustia. Eurak ikuko da bie, mendik eta abenduaren 13 arteko kanporaketara begira, lan ederra ikuko da bie, 6 talde finalista izango dienak aukeraketan. Baina, politxa, emozionantia dala, eta Danbaka martxan dala, ja. Ze ondo. Ederto. Jokin, guazen apur bat zutaz hitz egitera,
egitera, Five Twisters, Romin Txelakekin, hainbat proiektutan bai, baina hor egun Donostin zabitz, musika irakasle, konte gozu, zertan zabitz ontxe bertan? Bueno, ontxe bertan bastante a tope, baina... Agenda betea, ez da? Bai. Bueno, Romin Txelakekin, mendik urte bukera arte kontzertu batzuk daukegu. Datorren urtera begira diska berrixea grabauko. Bueno, bai esan bida, indela gutxi Barakaldoko hiriko soinuak lehiaketan euskerazko artista honenaren saria jaso dugula. Epa, zera hori, konte guzuri apurba gixo. Posik, hasiera baten, finaleko kartela jarri zaubien, eta nik bertan ez geunden, orduan, esan, ez duzko hartu, ez? Eta batian, ni bidaian noien, eta Morenok deitzu zutziela, zuzenian, finalera pasau barik, euskerazko artista honenaren sarixa irabazi ginula, eta ostras. Eta zein da saria? Sarixa da, alde batetik, lau kanta grabaketa Mungiako Gaua estudioan, gainera hori, diska berrixa grabau bio datorren urtean, así que perfecto. Joder. Eta ez da edozein grabaketa estudio, ez da? Hoi da. Eku ederra da, ez da? Politxa, bai. Ez nagonda, baina itxura eharra dauko. Eta aurreko ostiralian justo Danbakako lehengo egunean, egon ginen Barakaldon bertan, Anakurra eta Lagartijanik mitikoekin batera jotzen, ez orduan. Ikusentzule edo musikazale horrendako ez dakixenendako, zeintzu die personaje horrek? Lagartijanik, rock eta ez dakit indela aspaldiko talde mitiko bat, ez? Eta Anakurra adibidez Paralisis Permanente. Wow. Edo Alaska... Atzera fan bigara, Paralisis Permanente gana mateko, ez da? Edo Alaska y los Pegamoides taldetan aritutakoa, ez? Orduan, kriston plazerra, ez? Eta, esan bidabe bai, Danbakai esker, Danbakak kriston bultzai amuntzuzkula, bai talde bezala, ez? Pixkat gehiago sakontzeko edo lantzeko, euskerazko kantak itxeko, eta hola. Eta, gero bai, Danbaka hostian, ETB-tik birritan dituzkue, bi basuek eta soskantak arriskuan, adibidez, eta hola, ez? Aldatetik hori, gero, Arima Soulen bateri jolenaz, bai, eta diska berrixa grabau du, geixau disco funk estiluan, dantzagarrixa bat, eta espero dugu publikoak geixau beltzia, alde hortatik. Eta datorren urtean irtetekoa da, diska. Eta gero, bestalde batetik, kapsula talde mitikoan, ordezko bateri jole dugu, banabil. Eta inditzuzu kontzertuatu gendela ez asko gainera, ez da? Okerrez banabil? Pare bat, bai, izan be euren diska berriko bira zabaltzen, lehenengo bi kontzertuak, Leon eta Lugon, eta... Ze ondo. Erra, posik. Eta gero, afizioa, ofizio, badukotzula. Irakasle moruen Donostien, bertako musika eskolan, ze perkusioan ulertzen dute ibiliko zela bereziki, edo, konte guzu, irakasle moruen beste aldea, musikaren beste aldea ulertzen dute. Politxe izan dudala afizioa, ofizio bihurtzia, baina ekuiko da bera bebai, ofizio izateak bebai, samaren bat, desabantaiare bat, konte guzu apurtxo bat, zela bizi dozu barrutik. Bai, orokorrian, egiz esan, beti eman ditut perkusio eta bateriako, orokorrian igual perkusioa, bateria bebai ematen nagoen, noski, baina, kasu honetan, bateria gehiago ematen dut, orokorrian, esango nukeia 189, eta oso pozik egiz esan, ikasle desente dauke, berrogeta piku gola. Eta, asko guztetan jat, azken finen nire, afiziotik ofiziora hori, guztoko dauketzun lanitxesunien, beste goza bada, ez? Baina bai, desabantaiak edo, ez duzula deskonektatzen inoz, musikia beti buruan, etxaldu, musikia entzun, baina, bai, nire pasinua da, así que... Ederto, guazen The Five Twistersekin, hori bili gara, 2006, 2008an, baduko dokumentu eder bat, artxiboan, guazen ikustera, The Five Twistersek Danbakan izena emateko, bertan aurkezpen bidixo bat baduko prest, gainera zure ondoan agertzen da oso ondo ezagutzen dugun pertsona bat,
guazen, aurrera, The Five Twisters, Danbakarako aurkezpen bideoan. Five Twisters taldea 2004. Ostras, Joaquin Vitoria eta Jagoba Domingo horra geri dira. Urtetxo batzu paso di, ezta? Eta gerora, afeito barik jame, bale. Bueno, ondo indotzu denboria dira ganak, Bai. Hor, Jagoba Domingo orain realizadore lanetan dau, kamararen atzealdean, baina kamararen aurrean ere, bueno, gustora ikusteko. Rock and rolla, ez? Generalian. Brokirik igual punktokia edo... Vale, eta orain ikusten duguna da, Elegetako, hori hasieria Jokin, bigarren edizioan, You Got Feeling abestitxa intzun gai, han Jokin frontman moduan. Estotzu... Hogei urtetxo, zuri horre frontman izatea hori estozu falta motatzen, Jokin? Bai, noski. Ni bestakin pixka frontmana, bai. Bueno, a ver, ondio perkusioarekin aurriek jartez adela eta esaela oiko bateria jole bat, hori begola esango dugu, baina bueno, mikrofonoa bakarrik ekitze hori, ze ulertzen dut, mikrofonoarekin bakarrik mugitzen jakin behar dela, gertoki gainean, eta ez dara erreza. Bai, a ber, hasiera baten geixo mugitzen itzen abestu baino, ez baina. Gero, laia urtiekin jasatezu, zeitxe zinen, ez baina. Baina, bueno, gisa esan beti natural, oza, ez dut inoiz sobraktu hau edo, ez da beti natural urtetzen jat. Madre mia. Rakagorri eder horreip, gaz, rakagorri horreip baldutzen dien, edo? Berreskuratu inbiko, amai galdetu gutxan. Izan be, laster daukagu bai... Claro. Itzordu pare bat. Hori jakimanek izen, ontsa galderia izango zen, Aggressive Combat arrasteko taldiak, 20 urte bete dituela eta bertan egongo zari, Orduen, gote gozu, apurua kontzertu hori asaldu guzuz, berez izango da, ezta? Bai. Abenduak 14 izango da, Aggressive Combaten 20. urte hurrenien. Eta, bueno, betian lagunak izen di eta beti gertu ibil garez. Orduan kriston horia da, ez? Berriro, euren urte hurren ospatzera, Eta zera dekartu zari, Five Twisters ekontxez, ez da gizen bat urten ostian. Bueno, indala urte batzuk. Ez da gizen bat urten ostian, bai, iziluten egitxa da. Bueno, ergerra izango dala, berriro belkartzen, zeuen artiko harremana oso nadalako, gertzen dut, eta, ez? Revival bizitzia. Izan beho, indala, azkenengo aldi zegoen ginean, ustot, elkartasun baten, ustot, izen zala gaztetxien, oso seguru, baina gaztetxien, bai, izen zala fijo. Hor ja, heldu hau, eta, bueno, musikari bezala bebai, bizkat lehenengo seietuko nazonda besten, eta gero ja ez du, lehen zan kontrakua, osea, mugitzen ditzen gehiago beste goza baina. Baina, bueno, hor zegoen bebai, zela da, Tasmaniako deabrua. Zena. Eta, zesan binauen, gero ulertzen da bai, zu eskontu behar ziren despeiderako elkartu zinetela berriro. Nire despeidan, kriston, bizitzako sorpresi hamen zuztien, behixa eta pauta eta... Ze politxa. Heldu ginen Gernikako Iparragirre rock elkartera. Da, emozio noitzen azten. Ze politxa. Eta ara heldu eta tuk. Karo, nintzen letrena gogoratzen, berdin dutzu aurrea. Eta gero hortik elkartasuni egunian deitxuzkuen, eta de cabeza, ez? Eta hori disfrutan hamen mordua, letra ikasitxa, berri ikasitxa, ez?
gogoratuta, ez da? Bai, eta esaten nahan, nik nire buruai esaten nahan, ostras, que guai, no? Baina, gero esatezu, ez da, errealitatea, Jokin. Iragana da, ez da? Bai, orduan, bueno, eta izan be, lehen hau, agresifen urte horrena baino lehen hau, hemendik hilabetera edo, daukagu lezean omenaldixa. Eta horbe, abeslari lanetan ibiliko naz, así que, bueno. Joder. Osa, que badatoz ontxe, eurrengo datak izango die, bueno, oso kutsu nostalgikoa ekuko da bienak, ez da? Bai, eta ostras, goguekin nahi izan. Ederto. Labur-laburrien bai gureko naukela azaltzia, ze, bueno, zuek bai Bergarako kultura zinegotzioi moruen, eta Super Arrasate blues jaialdien adibidez eta parte hartu dozuelako. Badaz, herri mailako jaialdi batzuk dienak, askotan kultura saietik, udaleko kultura saietatik bate auspotzen dienak, Bergarako kasuan adibidez Uztaileko ostiralak etorte jat, Beru Muga moduko jaialdixak, eta Arrasate blues azkeneko urtietan, bueno, injarra hartzen da bilena, eta ez bakarria Uztailen, jaixa urtu zuen zierbe badukogula, ezta? Beru Mugari dago kixonez, espoloian, badieia 20 piku urte, ederra, ezta? Oso. Lekua da paregabea, nik gainera inguru hortakoa naiz, orduan oso txoko kutsuna dut. Kriston girua sortzen da, eta mutundozko aukeria, bueno, artista paregabeak ikusteko. Honi esker, esangot, Gaztelupeko hotxakeko kriston lan eitzen dabe, eta, bueno, toko jako ikustea gar, baina sekulako izarrak benetan, kriston kalidadeko taldiak, eta lujazo bada. Eske, lujo bada, Bergara moduko herri bateko lako aukeria eukitzea. Eta, bueno, ja bihurtu da jende askontzat zita, hitzordu, galdu ezin da hitzordu bat. Eta oso politxa izaten da, oso politxa. Eta zinbesteko herri baten, ez da, aizialdiari begira. Bai, guztiz, gainera hori, Uztailak, Uztailetak ostirarak, esan bezala txoko, bueno, goxo hortan, bai, ez zinbestekoa. Ondo, Arrasate bluesei dago kixonez, baki gainera, emanaldi berezi bat ikinula herriko plazan, zupe parte hartu dozula, ze gerra da Arrasate blues, ez da? Bai, oso beharrezkoa. Gero bestalde badau oreixe akustikoa, iraia itxendana, indala gutxi, erromentxelak bertan egon gare, eta oso kimen politxa. Bueno, danak, Danbaka udazkenean bereziki itxen da, 2 urtean behin orain arte bentzat, ikusiko dugu, urrengo edizioan izango dan, badauko Arrasate blues, Uztaila, Beru Mugabe bai, eta beste jaialdi baditugu Debagoienean, uste dut, Debagoieneko musika sale moruen arro egon geikela, badauko egun eskaintzan, ez dakit, zure adibidez hiriburuan Donostien ikuko dituzu, hainbat eta hainbat ekimen, baina baiara bera Debagoiena badauko, oso aberatza alde horretatik. Bai, argi dago. Kultura arloan orokorrian, baina musika arloan zesanik ez, bueno, kriston potentziala dago, eta bueno, ikusten da, eta honek ekimen honek guztiak ezinbestekoa dira, kontuan hartuta ze giro daukogun, ekoizpen aldetik, eta artista, zenbat artista dauzkagun, nik uste ezinbestekoa dela. Bai, emuten dago agian, ez da gehiago nausitxoa garela eta hori, eta ni Donostin egon da, bueno, emuten da igual lehen gehiago, bueno, bertan gingo zelako, baina badau. Osa, Danbaka bakarrik ikusitxa... Besteik ez da, bai. Gu benetan, eta hau behin baino gehiotan, eta hemen bertan behipatu izan dut, 2022-en, 2010-etik geuken, ez da, azkenengo oi hartzun hori, 12 urteko losorroa, 12 urtez inbari Danbaka, elketatik Bergarara ekarri zan, azaldu behar zan, askoren dago, musika talde bereziki hasi behar izendako, Danbaka zer zan azaltzeko beharra zauen, oia ez, bueno, 2024-ean beste izen batea hartu dau, eta zelantza ondixak euken. 2024-an, 2025-an, 30 taldek egun basa bien izena, 2024-an, egongo zan, lehen gaia, nahikoa masa musika taldi dago kixenez, bertan egoteko, eta oso harro eta pozigaz, 24 taldek egun da bielako izena, hemendik berriro gogora ekartzia, izena emun eta bereziki barruan egongo ez dienei, besarka bat bialtzen dut hemendik, aurria danak ezingo zarielako egon, baina itzela da, 24 taldek egun izena, eta halako askotarikua dan eskaintza baten, oso arrogaz alde horretatik. Eta Danbakaz lau honei dago kixonez, hemen bertan utziko dugu, ondo iruditzen bajatzue, Kristina Markina, eskerrik asko, etortzearren. Eskerrik asko zuei.
Eta Jokin Vitoria, eskerrik asko etortzearren. Eskerrik asko zuen. Bixok agendak, hori da. Agenda betea dakotzula Bixok, eskerrik asko, disfrutau dugu. Espero dugu, musikazaleak be disfrutoko dabela. Eta bukatzeko gaurkoen erromintxelak taldearekin utziko zaituztegu, 2022ko Danbakako zuzeneko batekin.